ahotsa.info. Bueno, Ventura Tome, 60 urteko pertsona bat da, baditu baseko patologia batzuk, bai bihotzekoak, bai biriketakoak, baina honi gehitu izan zaizkio. Joan den urtean, 2013ko urtarrilean diagnostikatu zioten prostatako minbizi bat, eta horri tratamendu radioterapikoa jarri ondoren orain segimentoan dago, eta urte horretan bertan hasi zen froga diagnostiko batutan agertu zen biriketako minbizi bat, hau 2014ko urtarrilean diagnostikatu dute zehazki, eta tratamendu egin diote lobektomia bat, kendu diote ezkerreko birikaren erdia. Orduan, gero, orain tratamendu kimioterapikoa ematen ari diote. Hilabetean behin ateratzen dute ospitalera, eta tratamendu kimioterapiko intravenoso ematen ari diote. Minbizi hori guztiz sendatzen saiatzeko, naiz eta hori askotan oso zaila edo ezinezkoa izan. Espetxea ez da egokia, preso gaixoek eta bereziki minbizia duten presoek eraman behar dutelako oso jarraipen estua eta denboran oso markatua. Egin behar zaizkie froga komplementario batzuk, froga radiologikoak eta hola, periodikoki, eta hori espetxean egonda zaila da. Gainera, tratamendu kimioterapikoa eraman behar badute, ospitalera atera behar dituzte, eta askotan ateratze horiek atzeratu egin behar dira segurtasun neurriengatik eta bar. Beste alde batetik ere espetxeak ez du batera eragin honik gaixo hauentzako antsietate puntu bat ematen dielako eta gaixotasun honi aurre egiteko lasaitasuna behar delako, oso apoio psikologiko estua egokia izan behar da familiaren aldetik, eta hau ezin dute eduki espetxan, eta gehiago espetxa hemendik urrun baldiko dago. Ale medikutik, pertsona hauek edo paziente hauek ez dute tratamendu egokia izaten espetxean. Orduan, alde medikutik, olako paziente batek kalean egon beharko luke segimendua eta tratamendua egokiak egokia izateko. Baina gainera, Murtzian egon da, ez da bermatzen apoio psikologiko hori eukitzea. Ze familiak ezin du astero bidaiatu bere arazo pertsonalengatik, eta horregatik behintzat ona ekartzea nik uste dut komenigarria dela, baina gainera nik uste dut tratamendu egokian emateko kalean egon beharko lukela. Ahotsa.info.